Arratsaldeon Baionatik negu giroa eta alerta horia egun osoan hemen Ipar Euskal Herrian bideetan kasu putzuak daudelako jadanik non nahi. Aktualitatean ere aldaketak ez du ezmetzen egituran, ez dira gehiago etxeetarat joanen gauaz, gau erdi eta goizeko 8 artean. Eta musikan Willis Drummond taldearen agurra azken kontzertua gaur gauean ongi etorri deneri. SOS Metzen egiturak alarma jo du. Erabaki garrantzitsu batekin hasi du 2024 urtea. 21 mediku liberalek osatzen duten egiturak ez du etxeko bisitarik ziurtatuko gauez, geroz eta mediku gutxiago prest daudelako lan hori egiteko. Zobainak mediku eta Lapurdiko kostaldeko SOS Metzen egiturako zuzendariak azaldu duenez, gaueko zerbitzua nekagarria den txanda da. Gainera nabarmentzen duenez, 20 urtez pazienten perfila ere aldatu da, eta gauean medikuek segurtasun arazoei ere aurre egin behar diete. C'est difficile parfois pour de jeunes médecins de sortir toute la nuit en voiture seul. Plus de médecins pour faire les visites la nuit. Ez dago mediku gehiagorik gauetan lan egiteko. Gainera, arazo bat dago bisiten errebalorizazioari dagokionez. Jakin behar da hala ere gaueko bisiten kopurua gutxiago dela. Nahiago dugu egunean, egiten diren kontsulta kopuru handiari lehentasuna eman, eguneko zerbitzu horri hobe erantzuteko. Effectivement, arrêter le travail de nuit. Jakin behar da SOS Metzen egiturak 5 egoitza dituela Lapurdiko kostaldean. Orain arte egoitzetan egindako kontsultak goizeko 8 gauerdira arte proposatuak ziren. Bataz bestean 500 paziente hartatzen dituzte egunero, gauean 10 dei jasotzen dituztelarik. Hori dela eta egiturak erabaki du eguneko zerbitzuko ordutegiak zabaltzea, goizeko 6 hasi eta gaueko 2 bukatzeko. Baionako ospitaleak adierazi duenez, SOS Metzen egiturak harturiko erabakiak eraginak izango lituzke larrialdietako zerbitzuan. Hots paziente gehiago joango lirateke larrialdietara eta zerbitzuak gainezka egoteko arriskua luke. Kezka horri erantzuna izan dio egiturako zuzendariak. Kontuan hartuta Baionako ospitaleko tamaina eta garrantzia ez naiz batere kezkatua. Ez dut uste zerbitzuak gainezka egingo duenik 3 paziente gehiago hartatzeagatik edo dei batzuk gehiago jasotzeagatik larrialdietarako zenbakiak. Oroar 2 profesional hauek ez dute uste lehen baino mediku gutxiago daudela gaur egun, baina mediku gazten lehentasunak aldatu direla uste dute. De manière générale, les jeunes médecins, comme dans toute la population, orokorrean mediku gaztek beste lanbideetan bezala gutxiago lan egin nahi dute, eta bizitza pribatu bat izan nahi dute. Lehen medikuek egun eta gauez lan egiten zuten. Horretan aldaketa bat gertatu da. Bere hitzetan 2 edo 3 mediku behar dira gaur egun erretetara joan eta aktibitate handia zuen mediku bat ordezkatzeko. Il faut 2 voire 3 médecins pour compenser le départ d'un médecin qui part en retraite qui avait une très forte activité. Esan bezala orain, goizeko 2 6 etxean hartatua izan nahi duenak, 15 larrialdietarako zenbakira deitu beharko du. Iparraldeko bideetan istripu gehiago izan diren arren, hildako gutxiago izan dira 2023an. Pirineo Atlantikoetako prefeturak argitaratutako datuen arabera, Euskal Elkargoko eremuan 488 zirkulazio istripu izan dira. 2022 urtean baino 17 istripu gehiago. Jakin behar da orotara 2023an 14 pertsona zendu direla iparraldeko errepideetan. Duela 2 urte baino 11 gutxiago. Prefeturaren arabera, heriotza eragiten duten istripuen kausa nagusiak arreta eza, abiadura desegokia eta alkoholaren gisako adikzioekin zerikusia duten jarrerak dira. Emeretzi urteko ibilbidearen ondotik Willis Drummond taldea osatzen duten Jurgi Ekiza, San Bidegain, Felix Buff eta Vincent Bestavenek itzultzeko datarik ez duen geldialdia iragarri dute. Musikariek nabarmendu dutenez beharrezkoa den pausa bat da. Duela 10 urte jada erabaki genuen egitea pausa bat oso beharrezkoa izan zena.
Eta hor gauza beraz ginakien ze pasatuko zen, kasik 2 urteko pausa bat izan zen. Eta gero berriz elkartu ginelarik, batzuak ez zuten gehiago gogorik segitzeko, baina Jurgini eta Feliz direnak basea segitzeko asmoarekin aurkitu ginuen gure burua. Eta hor kasik 10 urte azken pausa hori egin eta egia egan izan da COVID-a historio zera etenaldi hori, baina guretzat oso motza zen eta gero akustikoan segitu dugu jotzen. Hori, 10 urte ez girela berriz gelditu. Eta naiz eta elgar maitatu asko eta ongi pasa, ez dago arrazorik gure erten, baina beharrezkoa da pausa bat. Bakoitzak bere proiektu pertsonalak ere egiteko. Guk ezin dugu jakin, eta ez dugu jakin nahi, hori zen ideia ez, zinez pausa bat hartzea, eta ikustea, justuki talde hori gelditzean, nola eramaten dugun, eta ze gogu dugun, eta elkartzen giren musika egiteko da ez, elkartzen giren musika ez egiteko eta bizitza baita egiteko, hau da ideia, eta azken finean ikusko dugu ze pasatzen den. Geldialdia laukotearen sasoirik onenean iristen dela aitortu dute musikariek. Esan nuke musikalki gaudela sekulen baino hobeagoak, ezak dut zinez osondo jotzen dugula gure artean, osondo pasatzen dugu ezatoki gainean tarena. Azken diska dola urte bat atera genuen, eta urte batez egin ditugu kasik 60 kontzertu, uste dugu urte batez egin dugula, normalki 2 urtetan egiten duguna, eta beraz horrengatik ere uste genuen denbora ona zela orain pausa bat egiteko. Taldea bezala publikoa ere aldatzen ikusten joan da Willis Drummond. Esan publikoa gu bezala zahartu da ere, hola da. Hori ez da arazo bat, guztut gure adinarekin ere ondo ibiltzen garela eta gaude momentuan, eta gure publikoa ere bai. Eta egia errateko ondo zen, eta azken finean gure publikoa badira fidel batzu, eta ala ere diska beti lortu dugu ere publiko berri bat etara iristen, beraz haien artean ere gaztago batzuta dena, beraz aldontatik ezin girak erratu ere. Eman dugu kafantzokian hor Bilboko azken kontzertua erran dezagun, eta gure publikoa oraindik nola erran, gogotsu eta indartsu. Bizi-bizia, bai. Oroitzapen asko pilatuta urrunduko da eszenatokietatik taldea, baina zein izan da 19 urteetan ahaztuko ez duten kontzertua? Bururat etortzen zait duela 10 urte egin ginuen Olimpian kontzertu bat, Detroit taldearen lehen partea, eta ni naizela erdi frantsesa eta erdi euskalduna, nire familian izan zuen oi hartu handi bat Olimpian jotzea. Guretzat momentu ona, eta gero badira 10.000 momentu txarrak ere izan dira, baina orokorrean momentu honekin geldituko gira. Piskat, bitxia izan da, nire horretzapen igual honena da, dola 10 bat egun egin duguna kafantzokio kontzertu hori, zinez izan da, igual teknikoki eman dugun kontzertu honetatik bat, eta gero giroelatik ere, eta zinez izan da kristona, eta hori bikaina da zen, eta azken hiru kontzertuetetik bat zen, eta horako kontzertuekin amaitza, jakin ez zela azken biak ere erdadin, eta donostian beteak dira, eta horako giroak izan dela, posten naiz gure azken horretzapena izatea honena. Taldeak azken kontzertua joko du gaur Donostian, Intxaurrondoko kulturgunean. Gogo handiarekin, gero segur badela emozio puntu bat, eta egun guziz hor iristen gira, igual gure mugara heltzen ari gira, orduan ez dakigu. Ongi da ere ez gehiagi pentsatzea eta gogoetetatik kentzea pixka bat presio hori, justu momentuaz ongi gozatzeko. Agurrak agur elkarrekin edo bananduta musika egiten segituko dute artistek. Ikusentzuleo gaurko saioa Willis Drummonden kontzertu honen irudiekin agurtuko dugu. Gu igandean itzuliko gara astekariarekin. Bitartean, izan ongi!